Goizean goizeko 7:10 gutxiagotan atera da hemendik Ainsako Beilategitik Benantxo Iruretaren gorpua Azpeitia aldera. Atzo gauean ekarri zuten Benasketik honaino eta esan bazelaxe gaur eraman dute zerraldoa Azpeitiako Karmona Beilategira. Bertan beilatuko dute gorpua errastu aurretik. Gogora dezagun Benantxo Irureta eskarmentu handiko mendizalea zela, 59 urte zituen eta atzo eguerdian hil zen. Aneto mendia Pirineotako mendirik altuena 3404 metro ditu. Bertan tontorra egin ondotik jeisten ari zela Mahomaren pausuan erori egin zen Benantxo Irureta. Amildu zen, 300 metro amilduta, hain zuzen ere hil zen mendizalea azpeitiarra. Eguerdiko 12 aldera iritzi da Benantxo Iruretaren gorpua Azpeitira, ordurako bertan zeuden bere senitartekoak, tartean bere arreba eta semea. Atzo Benasken izan ziren gorpua Euskal Herrira ekartzeko tramiteak egiten. Benantxoren lagunak ere ikusi ditugu tanatorioan. Gizon txiki handi bat. Jatorra, lagune, aparta. Disgustua ikeragarria. Urrezko pertsona bat, bere baloreak dana egun ona zituenak, laguna, laguntzoko prest beti, da zulu ikeragarria laguna. Ordezkatu ezina izango dena. Eskarmentu handiko mendizalea zela gogoratu dute, oraindik gertatutakoa sinistu ezinek daude. Mendilei buruz, ni ausartzen izatea, hemen ingurun ez da lehengo arekainetak jemat, katedratiko bat zen. Eta lagunekin, dekastiekin, eta ezain gaztikin maixu bat. Zenitarteko eta lagunak baino ez dira izan tanatorian goizean, arratzaldean 4:00 irekiko dute ikapera gainontzeko entzat, bihar goizean erraustuko dute Iruretaren gorpua intimitatean, funerala arratzaldeko 7:00 izango da Soreasuko San Sebastian elizan. Aurretik, omenaldia egingo diote lagun onak mendizale elkarteko kideek.